Kaixo, gu Gazterupeko lauekiziko ikaslea gara. Kaixo, Asier, zuretako lehengo galdera. Eguneroko arloez gain aurten beste zerbait egin dugu. Ez da, Asier, konta iguzu. Bai, bi tailer egin ditugu, bata joskintza eta bestea sukaldaritza. Zergatik eta nondik sortzen da tailer horiek egiteko ideia? Gure idea zen tailer batzuk egitea. Gainera, arlo batzuk saltatu ditugu, adibidez mate, gizarte eta euskera. Ondo pasatzea zen gure helburua. Non egin dituzu tailerrak ikastolan bertan? Sukaldaritza tailerrak egiteko Arrasateko lanbidera joan ginen. Eta joskintza tailerra eskolan bertan egin dugu. Ta zein nolako produktuak egin dituzue? Bueno, gure produktuak hauek dira. Sukaldaritzan indou bonboiak eta gaieta batzuk. Eta hemen ikusten duzuen bezala, hemen joskintzan bufak, gorruak eta maskarillako poltsak egin ditugu. Eta zer daukate berezia gure produktuak? Taldean egindako lana da. Maitasunez eginda. Sukaldetik zuen eskuetara. Jan eta ibili potolo. Zergatik eta nondik sortzen dira tailer horiek egiteko ideiak? Gure idea zen tailer batzuk egitea. Gainera, arlo batzuk salto egin ditugu. Gure helburua oso ondoz pasatzea zen. Eta zer daukate berezia gure produktuak? Taldean eginda lana da. Ay, tío, es que... Irati, no hagas así, que me pongo... Eta zer daukatu... Eta zer daukatu... Es que...